Euskaraldiko aurkezpena egin zuten atzo elkarteentzako Laudion. Elkarteentzat prestatu dira ariguneak, eta ariguneak izan aldira bai barne ariguneak edo kanpoko ariguneak. Orduan, elkarte bezala, barnean egiten badugu, egin ahal badugu arigune bat, non euskaraz hitz egiten dugu, izena eman aldugu. Eta kanpo ariguneak badira, adibidez, dendak edo tabernak edo elkarteak non jendea tortzen den, non bezeroak edo beste harreman mota bat dagoela, han ere izena eman aldute bezeroi euskaraz hitz egiteko edo ulertzen dutenak gutxienez belarriprest bezala egiteko. Herri bakoitzean batzordeak sortu dira, Euskaraldioko batzordeak, pizkatxo batea herriko dinamikak bultzatzeko, pentsatzeko, herriko jendearekin elkarlanan aritzeko. Eta batzorde hauetan askotariko jendea bildu gara, kultura elkartetakoak, kirol elkartetakoak, norbanakoak, eta honetan gaude lanean, aurten ere Euskaraldia aurrera ateratzeko. Aurtengo Euskaraldian betiko norbanako figuretaz aparte, hau bizi eta belarriprestez aparte, taldeka edo entitate bezala puntatzeko izen emateko aukera dago ere bai, eta hauei arigune deitu zaie. Guk Laudioko batzordetik, saiatu gara pizkate komertzio, denda, kirol eta kultura elkarteen gana hurbiltzen, dinamikan parte hartzera animatzeko. Arigunekin bilatzen ari garena da ikusaraztea bai elkarte desberdinetan, talde desberdinetan ere sustatu aldugula eta askotan naiz eta jakin egiten ez dugula eta pizkatxo bat hori bultzatzeko. Eta izen ematea interneten bidez bideratzen da, euskaraldia.eus web horritik, eta bertan arigunen izen ematea aukera izango duzue irailaren 27 arte. Nahi duenak gero pertsonalki bakoitzak izen eman aldu hau bizi edo belarriprest izateko, eta han eskatzen dena da 15 egun horietan euskaraz hitz egitea edo alden neurrian gutxienez entzutea eta horrela egitea. Euskaraldiko batzordeko kideek ariketa sozialaren garrantzia azpimarratu dute. Euskaraldian parte hartzea dala azkenean norberarentzat eta gure etxeetan azkenean euskaren ezagutza badago, baino gero ez dugula etxeetara, gure bizitzara oraingokoan horren beste eramaten. Orduan gure erronka dugu, bai Euskaraldia denporan, Euskaraldia kanpainan, bai Euskara gure hori, ingurutan nolai barneratzea, eta baita ere gure bizitzan, azkenean bai etorkizunean ere. Orduan hor dugu erronka nahiko egin beharrekoa. Ariguneak azkenean badira esatarren gure arnazguneak. Azkenean leku nolaite babesa dakatenak, badakigula eroso baten hor badagoela toki bat non ez dela kolokan jartzen, euskara erabiltzaena. Orduan berez arigunea sortuta, guk oso era nolaite erosoan eta gozoan euskaraz bizitzeko aukera dugula. Horre erraza, horre euskaraldia.eus hor webgunean, eta horre aukera orokorra dago, eta horre izena emateko aukera danak daukagu, eta bakarrik esan animo eta euskaraz bizi. Esaidazu nola